Lekitxon daukagun turismoa eredu jasangarriago baterantz aldatzeko lanian dabil udala. Zentzu horretan, Europar Batasunetik jasotako Next Generation diru laguntzarekin hainbat proiektu jarriko dauz martxan udalak. Gu udalera heldu ginean jakin genuen €1.000.000 daola Europako Next Generation diru laguntzetatik datorna turismora begira. Hasieran zalantzak sortu uzkuzan, zeguk ez dugu nahi turista gehiago Lekitxon. Nahi duguna da turismo jasangarria. Orduan erabaki hartu genuen nahi izan zen, bat, milioi hori erabilien bihar genula, baina beti be herrian bihar dugu zen proiektuak aurrera eruateko, lehendik be bihar dugu zenak. Eta bi, turismoa jasangarria izateko. Lekitxo azalera txikila daukon udalerria izanik, azken urtietako turismo ereduarekin aparkalekuen eskazia arazo larri bihurtu da herritarrentzat, batez be, udagaraian. Udalak aparkalekuen kudeaketa sistema barria ezarriko dau. Herri sarreretako 3 aparkalekuak digitalizatu eta ordainpeko sistema ezarriko da kanpotik datozenentzat. Mendi eta ontziolaren etxian eraberritzeko lanak hasiko dira. Herritarren onurarako hondartzako instalazio eta zerbitzuak jarriko dira bertan, taberna, komunak eta soroslientzako gunea egongo dira. Hondartzan, zerbitzu publikoak duinduko dira ingurumena errespetatuz. Trinkete aterpetxian eguzki energia bidezko sistema ezarriko da eguzki plaken bidez. Aterpetxia eta igerilekua urte osoan dagoz martxan, eta eraikin horrek kontsumo energetiko garrantzitsuak daukoz. Proiektu honi esker, berriztagarria ez den energia kontsumoa eta berotegi gasen emisioa nabarmen murriztuko dira. Urtiak dira, garraitzu artean, auzolan ekintza eta bisita gidatuak egiten direla. Gure herriaren historia bizirik mantentzeko eta lan hauen garrantzia balioan jartzeko, udalak inbertsio berri bat egingo du. Bertako lanak egonkortzen laguntzeko. Nabarmentzekoa da, urtietan, Arantzadi, Atabaka elkarteak eta herritarrek uhartiaren garbiketa eta azterlan arkeologikoetan egindako lana. GR38 Lea ibaiaren ibilbidea, Ardoa eta Arrainaren ibilbidea da. Munitxibar eta Lekitxo lotzen da bezena. Proiektu honekin ibilbidearen informazio guztia digitalizatuko da, eta edozeinek bere telefono mugikorretik eskuragarri izango dau. Horrela, herrira datozen bisitariak eskualde osoa ezagutu ahalko dabe, inguruko herri eta bazterrak. Iluntzetako bordibide historikoan garbiketa, sinalizazio eta bestelako konponketa lanak egingo dira. Horrela, herritar zein bisitariek gure historia ezagutu eta ibilbideari bizitasuna emango zaio.